Errepideko bihurgunen amaieran, upategi baten goialdean aurkitzen da Azurmendi. Berdea du zerua, hosto fresko, salbia, ezkai eta basabelarren usaina. Lorategi baten barruan dagoen beste lorategi batean sartzen naiz, eta bertan, egurra, berdea, ura aurkitzen ditut. Piknik bat eskaintzen didate, mokadu leun bat, kurruskaria bestea, likidoa azkena. Dena Euskal Herriko ardo freskagarriarekin nahastua. Azurmendi mahastia da, haizeari monumentu bat. Bidaia, astera doa. Urrezko mokadu bat eskaintzen didate, eta osa baia garbitzen didan infusioa. Oiala jetxi eta beste eszenatoki bat azaltzen da. Salda leun eta zehar argia ematen didate, eta zimiko bat sentitzen dut ariman. Galleta zoragarria, zainzuriko toia eta perretxiko ostoen txanda da. Liluratuko nauen melodia baten hasiera nago dudarik gabe. Horrela, guztiz nokeatuta, mailan eseritzen naiz. Gozagarri honena ekartzen dute. Dibertigarria iruditzen zait agerraldi honen hasiera. Lur beltza lurrindu eta bere atzetik dator, gorringo atufarekin. Kukurruku lotxatiak irimikatzen dut, txalo zaparra da isila bailitzan. Itxaso urarekin estropozu egiten dut, sentikortasuna mihixe bilakatu da. Inoiz jandudan ostrarik onena. Tomateen txanda da, fin-finak antxoekin dantzan, bikainak euren xalotasunean. Perretxikoak, sukaldaritza tradizionala ezin hobeto berrikusia. Abakandoa orain, itzela, itxaserrege honen esentzia osoa plater bakar batean. Txerrikumea, pentsamenduak eta albaka, suziriak, amaika nabardura dituen platera. Zoragarriak bakailao tripakiak, maixutasun delikatuarekin gauzatutako platera. Kastainetaren esne esferek bidexka berriak zeharkatzen dituzten nire ahoan. Teknika zoriontasunaren zerbitzura. Zaporea, azken helburu. Trebeziak eta produktu borobilak beste behin egingo dute topo euskal klasiko batean. Dastamen memoria berpizten duen legatza. Harrigarria bere xamurtasuna. Usakumearen txanda, zaporeen testuren eztanda, arrisku saltoak eta fantasia tarrapatak, estasia, aitutanago. Postrekin goaz, atal gozoa astera doa, sandia, martorria eta anana. Izotz kurruskaria, izozki krematxua, fruta uholdeka, garratza eta vegetala, ideala. Erasoaldia iritsi da, mertxika eta izpilikua. Burua lausotzen hauen nahaste bedeinkatu madarikatua. Azken plateraren ordua. Txokolatea, kakauetea eta erregaliza. Gainera noakio. Testura eta temperatura jolas perfektua. Zaporen sakontasunean galtzen naiz. Zoriontasun eta emozio deskargen amaia iritsi da. Nire aulkia sofa bilakatzea nahi nuke eta bertan urtu, bizitako plazerretan murgilduta. Muturrera eramandako perfekzionismoa nabaria da hemen. Produktuaren tratabide ezin hobea, kombinazio bikainak, detaile finak, plater borobilak. Aingeruen parera sukaldatzen duen ekoatxak. Zoriontsu egiten hauten platerak egiten ditu. Asko itxaron dut Azurmendira etortzeko, baina berehala itzuliko naiz.